Gure proiektuan helburua zen juginean ikustea bat, burdinola bat, bere antzeko maketa bat iteko. Erabilitu dugun materiala izan da motorra, engranajea, polea txiki bat, hemen atzean dakago beste polea txiki bat, hemen polea handi bat, oinarria, lau egurrezko zutabe, pila, bi klip, kableak, eskuadrak, etengailua, tornilloak eta torloko. Bere funtzionamendua oso erraza da. Pila motorari konektatu dago kableen bidez, eta motorrak hemen torlojoa do. Torlojoa engranajeari konektatua do, eta engranajea polea txikiari. Goma batekin polea handiari konektatzen da polea txikia, eta hemen itxatxi genion egur puska bat, horrela honek palanka jotzen zuen, hau. Beraz, espeka bat egin dut. Bai. Eta orduan, burdinola baten itxura ematen genik. Diferentzia bakarra da, urarekin mugitu beharrean. Guk indogu ura gabe. Elektrizitatearekin, ezta? Eta guain erakutsiko.